Barakaldoko areto honetan bildu zareten guztiak. Ongi etorriak guztiak. Aizu, uartu altzarete gure Barrebusarekin patetik bestera ia Euskal Herri osoa zeharkatu dugula. Lehengo astean, Iruinan bageundan, gaurko honetan Bizkaiko Ezker Ibarraldean gaude. Barakaldo nahin zuzen ere. Bai, bai, pixkanaka, pixkanaka, dina, dina zeharkatzen ari gara. Eta gaurko honetan, beti bezala, aparteko ikuskizunak izango ditugu. Asteko, txirrimirri eta txiribiton. Gero, beraien kloniko txiki batzuk ere izango dira. Eta hori gutxi balitz, Barakaldon barrena genbiltzala, Aba talde imitatzen duen talde zoragarri bat aurkitu dugu. Eta bertako aur dantzariak ere izango ditugu. Eta baten batek galdetuko du, eta gaurkoan ez aldugu magiarik izango, bai noski, eta horretarako prest dugu, txan magoa! Harritzekoa da, baina ez dakite, akaso azken retokeak edo egiten arituko da, badakizu zuzeneko azerri izaten den. Baina, bueno, bera ateratzezten bitartean badira hor lagun batzuk beti preste egoten direnak eta haiei egingo diet dei, ia azaltzen diren. Lagunduko aldi dauzue dei egiten? Ia ba, txirri, mirri eta txiribiton! Eskerrak hemen zehundeten pres beti bezala. Zer ba, ez talda horrein digitxean azaldu? Ez dakit, zerbait prestatzen hariko zen, ez da azaldu behintzat, egin aldugu bitartean kantarik edo. Bai, noski, mirri txiriton, zer kantatuko dugu, eh? Gu behintzat eserrez, agur! Mirri txiriton, nora zoazte, nola kantatuko du hondik izudek hemen ez pasaudete, eh? Maur konpo marianton, agur! Ei, mirri eta txiribiton, txirrik behar zaituzte. Bai, noski. Ama, eh? Gu gabe ezin du ezer egin ez da? Ha, ergi konpondu zate ba? Musu emateko? Ba, guk ez dugu kantatuko. Ei, baina guk biok kantuan ez dugu bikote hona egiten. Ez, baina musu ematen bai, ez da? Ah, ba, guk musu emateko balio espadugu, kantatzeko, edes. Txiribiton, guaz! Barkatu txiribiton, ez nahi zelatu barkatu, eh? Tira, beraz, hasiko gara orduan kantatzen? Eh? Mirri? Ez diete xer sentitu hemen mazallan. Si. Ojo, eh? Nien auki eta txirri baino gutxiago baizik eta askoz gehiago, eh? Musu, bestela ez dut bat ere kantatuko. Mirri, nik emango diat musu. Nahi duk eta kitxo. Stop. Txirri, nahiago diat, ide musu baino astuaren arrantza. Txirri biton, ni pentsa! Nik, senyorita honen musu bat nahi diat. Suena bexalakoa. Torri, txikito, toz. Senyorita honek, badu izena, Ixiar. Eta mirri bezalako kaikuei etzaio bat ere musu ematea gustatzen. Beraz, egon adi hor eta jango duk me-e.
dute ba Mengel lerdo kalamidadea ezta pistola horiek nik ez dudanik, eh? Ba zu bezain petralak ez direla. Eh? Entzuna duzuen, eh? Entzuna duzuen? Ni petralal naiz. Ba! Ni petralal naiz. Ba! Bai, naiz aldatuko! Torre, toz pixkat. Txikito, txikito. Horreko pentsatu du! Baldatze etzaren bitartean, ez dizut musurik emango. Hemen nago! Hemen nago! Eskerrak! Berandutu indezitzaizun, zure zain geundan eskerrak azaldu zaren. Bai, noski, dena prest, eta ikusi duanez, zuen hartuen sortu duen liskarra, nik magiaren bitartez bideratuko dut. Abai? Bai, ez esinisten. Hadi, mirrik petrala munduko pailazori goxo eta txegina bihurtuko dut. Hadi, mirri, niri behira, bat, bi, eta hiru! Ixiar, hemen gaurrera muxo amateko ez duzu inungo eragozpenik izango. Oi, ze publiko jatorra, Barakaldo! Oh, txirri! Munduko bailazorik jatorrena eta jakin zuena, zer moduxago, txirri! Diplomazia gustatzen baitza! Txiribiton! Nolako tipo nadaukan orain! Hau da gizton! Atsegina! Ixiar! Printzeza liluragarria! Eta xoragarria! Zein ederra xaren! Hehehehe, ze esan dizuet? Ba, aldatu, aldatu da. Baina ez dakit nire mirri hau oso gogoko zaidan, eh? Zui, zui gustatzen zaizue mirri hau? Txibiton, dolako lastana txegin eman didazun! Meze maidazu beste bat. Oh, ze pena. Ba, niri mirri hau gustatzen zait. Gaina, musu emateko ere, alako gogo bat sartu zait, eh? Ui, xiar, zein atzegunia. Emango dizun nik zuri. Bai, noski? Xato, xato. Makurtu apurtxu bat. Baina, baina ze musu dau? Ze musu klaseren hori? Zuk merezi duzu na. Ze uste zenuten, txambabunek aldatuko ninduela? Ni eserken hau aldatzen, gora mirri eta mirri tarrak! Mirri, mirri! Gure... Gure mirri aldatuko duenik, ez da oraindik sortu. Eta gainera gehiago esango dizuet, lehengo mirri hori enuen batere atsegin, eh? Ba ez dut ez zer ulertzen, beste batzuekin balio izan dit? Balio izan dit, baina ez diren hau bezein, ez dira buruko gorrak izango. Nik askagorra izango nau. Bai. Baina, txiribitonek eman didan kaskarrekoa, ¡Et zaida kastu, eh! Ikusten duzu, eh?
Ikusten duzu ez zen horako iskambila sortu dan musu baten gatik, eh? Bai, bai, erruan eri izan da isiar. Bai, bai, pixkatxo bat berandutu nahi zelako. Kontxo. Beno, batxan, dena pres balin baduzu, gu, hemen gauden guztiok eta etxetek, pida dauden guztiak, denak zu entzuteko eta ikusteko irrikitan gauden ez? Bamen dugu eta aurrera, txan, magoa! Eskerrik asko! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Oh, hau da, hau da, barakaldoren sasoia! Kontxo! Adi, adi, adi. Magoak normalian azaltzen dira magia egitera, baietz. Baina gaur gauzatxo berezi egingo dugu. Magia joku bat ikasi. Ikasi nahi alde zute? Ez da entzuten, ikasi nahi alde zute? Adi, aski erresa da. Kartulina txuri bat hartu behar dugu. Eta erdin, puntxu beltz bat ezarriko dugu. Ez da ulertzen? Adi, ekarri aldut? Bai, alde batetik kartulina txuria eta bestaldetik puntu beltza. Nahiko erresa? Oi, oi gogoratu behar da, besterik ez. Alde batean puntxu bat eta bestaldean? Lau puntxu oso ondo. Beraz, alde batean zenbat jarriko ditugu? Hiru! Eta bestaldean? Sei! Eskerrik asko. Ja, errepikatzeko diote, noski baiet. Ondo gogoratu behar da, alde batean puntxu bat margotuko deula. Eta bestian, lau. Ondo gogoratu, alde batean hiru puntxu eta bestian sei. Eskerrik asko. Ari. Ai, magia, momentu honetan zera dastatzen nahi zeate. Magia. Eta gaur, ikasiko ez zuten. Bai. Bat diotenian, berez, eta behatzez estalita, ai, bigarren bat asaltzen zaigu. Eta bestaldian bestain beste. Hasieran lau ikusten ditugu. Baina behatzez estalita, ha, bosgarren bat. Zer daitik, zertarako? Oso res, horrela lau, eta horrela sei. Ez naiz barakaldokoa, baina noiz behinka, emateio! Deskarrik asko! Hoi da, beraz, eta bestaldian bestain beste, horrela se bat, eta horrela se iru. Iru garren apeti falta da, baina geure burua engainatzen gaitu. Hoi da, beraz alde batean zer margotuko ditugu? Bost, dos ondo, eta bestaldian? Iru, iru. Ez dago, baina ikasiko? Oain bai, oain bai. Alde batean, iru, eta bestaldian? Sei, ez, zazpi! Bai aurrengo artean jarretuko dugu. Eskarrik asko, eskarrik asko. Oso ondo, oso ondo, oso ondo. Baino, baino, jontxo. Ez dakatxan. Adi, adi. Lan egin da gero, langilea zeskatzen dugu, zeskatzen dugu? Soldata! Eta gaur, utxik dator, adi. Laguntxo, lagunduko diazu? Venga, bi pauso, eta gora! Txalo bero, handozki baiet! Oso, bera. Kaixo laguna? Izen, eso esan, eso esan, eso esan. Zeure izena da, Iker. Lagunda esan dagoa. Oso do, Iker, txamponik? Nola esen? Juntxo! Zaino bukanta gero, ogitarteko banen bukanta. Adi, adi. Bitu, erakutsu bizut, nola lortzen dia txamponak. Magiaren bitartez. Ondo, Mikel. Jo. Hoi da, eta bestuak? Oso ondo, adi, prest. Prest, prest, bitu, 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 bitu. Uap! Putz! Hoi da! Iker, hartu! Hartu txapora! Funtzionatzen du! Jontxo! Adi, adi! Bai, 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 bai! Benetazko! Epa! Benetazko! Txampona! Jontxo! Behintzat, ogitarte batentzako daukagu! Bale? Bueno, txut, jendei behira, jendei behira, txutik,
A ver, buru atente, oso ondo. Adi, Bat, bi, eta... Hop! Hey! Beste, Iker, oso ondo goaz, oso ondo! Kontxo! Adi, Iker. Iker, tente. Oida! Eta esku bat, gora, horrela. Adi, Bitu. Tu. Iker! Zer da hau? Kontxo, bat, bi eta hiru. Oso ondo. Txo. Tente. Buru, hau eiriki? Zer da gor? Beste bat, txalo bero bat! Adi, beitu ze zaila, Lehen da bizi, Txanek, eta gero, Iker. Bat, bi, eta hiru. Erresa dirudi. Iker, zuzeuk. Bat, bi, oso ondo! Txalo bero bat, ez du baiet! Iker, agurtu jendia. Oso ondo, Iker, kontuz. Kontxo. Oain bai, txalo bero bat, Iker. Ezkerrik asko, mi ezker, zoa. Txalo bero bat, ezkerrik asko. Kontxo, ezkerrik asko. Iker, baina biok afaltzeko ez da nahikua, Ez da nahikua. Adi, oain magia haundituko dugu. Zera ingo dugu. Ha! Hortaro karriet nere kutxa magikoa. Eta kutxa bete eta euki arte, ez naiz hemen dikan joango. Adi, aski guztia, kutxa, txop, utxik, bai, adi, itxi eta denak euskalitz magikoak, artxila murtxila, deno, bat, bi, eta iru, artxila murtxila, kontxo, eta rekontxo, txalo, bero bat! Lagunak, urren guarte, ezkarrik asko!